Xabier Zabaleta sukaldari donostiarra senperen izanen da igande untan bildotxaren egunean. Helburua aratz jatetxean lantzen duena erakustea. Goizean azten gara, goizeko 7:30, azten gara pintxoekin, azten gara kafesneekin, baina kafesnea eta kurasana ordez, pintxoekin azten gara. Eta gero, dakago aztean zehar eguneko menua, lanean dagoen jendeantzako, eta gero kartarekin ere oso ondo ditugu lana. Beti gure produktuekin ditugu lana. Ikusten zaitugu, orain sukaldatzen arkumea, bildotxa, zer prestatzen ari zara horre? Arkume molleja batzuk, egiten ditugu betiko saltsa berdian, almeja batzuekin, eta gero perexil pixan, eta botatzen diogu getariko lore batzuk. Iaz bezala, Xabier Zabaleta pozik agertuko da senperen igandeuntan egun osoan ospatuko den 5. bildotxaren egunean. Azokak oso garrantzitsua dira eta aurreneko gauza isladatzeko pixkat ekoizleak egiten duen lana, hoi aurreneko gauza. Aldi berean ere oso garrantzitsua da niretzako pertsonalki, iparraldea juten gehalako eta badirudi muga hori, hor dakagu muga hori, puskatzeko era lagun asko dazkagu, asko ikastea dakagu, bai iparraldeko sukaldarietaz, eta guk ustegu zerbait ere erakusteko dakagula, Eta harreman horretan, aparte deke egun oso politia da, egun zoragarri bada, festa egun bat, giroa. Sukaldari donostiarrak argi du zabaldu behar dela beti gehiago ikasteko. Euskal sukaldaritza badiru askotan Gipuzkoan bakarrik oinarrituta dagola. Eta ni Gipuzkoarra naiz, baina egia esan da muga pasatzen eta azkagu sukaldari batzuk mundialak. Dauzkate produktu batzuk mundialak eta gaina iparraldean bai egia da beti garrantzi gehiago eman diotela produktuei gu baino. Eta gero sukaldariak ere, jende zoragarria dela. Eta bai ikastezu produktu desberdin baten bat, eta xaxi ardia, olako beste gauza asko daude. Sukaldaria pozik senpereko bildotxaren egunaren antolatzaileekin, senperen besta herriko jainiz dago, baina inguruetako herrietan bezala tokiko ekoizpen bat aintzinean emana izan dute, 21 bildotx azle ekoizle argitan ematea kasu hontan. Besta ederra, puis chanois, avec les gens de Senpere, quoi. Lehen edizioan berean, 400 lagunek bazkaldu zuten bildotxaren egunean, orain kasik 600. Lagun talde batek asmatu zuen itzorduan, geroztik lagun gehiago agertu da, denen xedea, jakitatea, aintzinean ematea. Le savoir-faire au Senpere, et voilà, c'est tout. Et puis cet amour pour notre village, je crois que ça fédère. On fait tout maison. Voilà. Alors, moi j'ai la recette des tripoches de mon amachi. Allez, on l'a fait. Après l'agneau chilindron. Dena etxeko moldean egina da, galtzorian diren tripotxa, kamatxiren errezetak, chilindron, eta azken burukoa bakan egiten den koka. Urtarriletik buru belarriari dira antolakuntzan, baina ez du iduri lana denik ere, lan talde ona dutelakoan. Comme on est dans un bon groupe, tu n'as même pas de notion de travail. Tu passes un moment, voilà. Bildotxaren eguna, para mí representa lo que... Gastronomia adituak argi du, bildotxaren egunak bat egiten duela herritarrek nahi dutenarekin, jatekoaren jatorria ezagutu, nola egina den, eta jakitea zer jaten dugun zehatz, ongizateaz mintzo da, kate bat lurretik mairaino. Igandean senperen egun osoan zernai ekitaldi, dantza, kantuan, joaldunak eta damorra da, tokiko ekoizpenen eta artisauen azokaren inguruan.